arroz deitzeko ere. Zaldiak zoragarria izaten jarraitzen du, eta egia. Zobiri, karta banatzailearen gana noa. Jambo. Jambo, Zoraida, zer modu zaude? Ongi, faxa bidali nahi nuke. Noski, ustazu pila horretan, aldudanean bidaliko dut. Noizko izango da. Ezakit pa, astebete barru edo uste dut nik. Ezin dut horren beste itxaron, presazkoa da, aire postaz bidaliko dut. Karta banatzaile. Zoraida! Kobiri bidali behar diot. Kobi gumba, ointxe! Kontxo, eguzkia indago distiratxu bere izpiek zerkatu egin gaituztela baitirudi. Zer uste da hori? Aizu ez altzara hartu alkandora zintzilekatu duzula erantzi aurretik. Badakit. Ea zer dioen, oseguraldi ona, herriko jaiak zatuzgu ikustera. Erantzidazula Ester, Zoraida Afrikako festa bat. Minduta daukat gorputza oraindik ere iazko jaietako dantzalditik. Zoraida maitea, zer gertatzen da ez dauka tintarik? Bai, badauka. Beno, ordenagailua idatziko diot. Serio xamar geratuko da, baina letra hobeto ulertuko duela espero dut. Ui, zer da, nondira nere sudurra eta begiak, ea aurkitzen ditudan. Sudurra hemen dago, orain arnasa hartu ahal izango dut, eta hauek begiak dira, bat eta bi. Ui, horrela hobeto. Ea, nola hasiko ote dut gutuna, Zoraida maitea. Ez, formalegia. Hene, Zoraida maitea. Ez, zerbait atseginagoa. Kaixo, Zoraida, zer modu zaude? Bai, horrela ondo dago. Gustatzen zait harina da eta atsegina. Zer da pantailatik dabilen hori? Eulia! Aizu, Euli! Ez alitzaizuke axolak erosiago edo etortzea orain eskutitz bat harina izidazten! Tirazoa zemendik! Ez! Ai! Hasieratik hasi beharrean nago berriro ere. Ea nola zen, ene lagun maitea, ai, berriro ere hemen da! Harrapatu zaitut, saiatu ies egiten. Abokatu bat izateko eta dei bat egiteko eskubidea duzu. Baina hemendik atzera, esaten duzun guztia zure aurka erabil daiteke. Ai, koske egin dit, harrapatzen bazaitut nik ere koske egingo dizut. Ikusiko duzu orain. Zer da, ozartagina ez dit balio, zerbait eraginkorragoa behar dut. Honek ere ez dit balio. Non egongo ote da lupa madarikatuari. Hemen dago. Honela urpegia ikusi ahal izango dizut, aizu Eulitxo. Ez alduzu uste barkamena eskatu behar didazunik? Zinezkoa da, mingainatera eta ekintit. Ze ari ote da orain? Zer ari zara egiten? Kobi maitea, tontotu egin altzara. Munduan 9.000 milioi euli baino gehiago gara. Ez banauzu bakean uzten laguntza eskatu beharko diet. Begirunez eulia. Ezin dut sinistu. Ikusiko duzu. Aserretzen aizenean beldurgarria izan naiteke. Note dago, ziur naiz hemendik zebilela. Aha! Presta zaitez euli lotxagabe hori. Baldakizu zer den hau? Horixe bera, asmatu egin duzu zomorriltzailea da. Tori! Hoi! Baina... hanka sartu dut, zori gaitza hau pintura urdina data.
Kaxoi horretan sartu nuen banik zomorritzailea. Ai! Ziur naiz hemen zegoela txirrinden ondoan. Eukitu dut. Eulitxa, non zaude politxa, zatoz ona, ez zaitut bakean utziko barkamena eskatzen didazun arte. Harrapatu zaitut haunazkau. Hurrengoan marrubi gustoa duen bat erosiko dut. Ze ari zara idazten orain. Eta gainera barre egiten du. Egin barre, bai. Barkaidazu mesedez nahi gabe izan da. Virus informatiko bat izango bazenu bezala sentitzen zara, ezta? Ez altzara oraindik joan? Non sartu nuen euli hiltzailea, kaxo-katxas ikusi alduzu. Bai, eskuineko txokoan dagoela uste dut, bateriaren ondoan. Bai, eskerrik asko zerbaiten bila altzabiltza. Bai, 200 bat kiloko pisu txiki baten bila. Ez dakin nun utzi dudan, ikusi alduzu. Ez sentitzen dut, gero arte. Gero arte. Eulitxo, non sartu zara politxori? Zatozona. Ea ba, presta zaite. Ez altzara usartzen ere aurkala. Ez zara bat ere gaizki egiten ari, Ez altzara, ohartzen txantxetan zela. Baute dute zer ikusirik euliek altxoekin. Bai, normal doktorea, hemen nago bai eta dendena prest daukat, hurrengo abenturarako. Coviren lorategian gaude. Katxas entrenatzen ari da. Nosi kalkulu batzuk ari da egiten. Eta bitxo. Beno, bitxo beti bezala, hotzak ari da ateratzen. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Egun eguzkitzu eta lasaia da. Batzuetan ordea, itxura engainagarria izan daiteke. Hori ez dago xokia, bitxo! Goazen berriro. Biderreun, zatieun mila... Inork ikusi aldu nere kalkulagailua. Lortu dut, laster eklipse bat izango da. Ez dut ezer ikusten, eklipse bat da. Oh, dena ilun dago ez da deus ere ikusten. Oh! Nozi. Temperatura. Zein ona dagoen ura. Bai ederki. Hop. Geldi. Nire xaboia. Beste flexio bat. Ze gertatzen da, katxas, eklipse ikusi alduzu. Segundoko ipurdiko hartu dut. Itzuli da zu xaboia, bitxo. Eklipsea! Zoragarria da, hain da iluna. Eta misteriotsua. Magikoa da benetan. Bai, teleskopioaren estalkia bezain ilun misteriotsu eta magikoa da. Nola? Teleskopioaren estalkia jarrita dagoela. Zaudela zaikatxas orain kenduko dut. Kontxa ez da bilondo. Hemen imanaiatzen dudala saiatuko naiz.
harritzekoa da, dena beltz ikusten da. Arraioa, ze gertatu ote da. Ez dakit, zenba denbora falta da eklipserako. Une honetatik 5 minutu eta 42 segundu. 41, 40, 39, 38. Nahikoa da, nozi, teleskopiora igo, eta handik saiatuko naiz estalkiak kentzen. Ederki, Kobi. Kontu zibili oso goian dago. Poliki, Kobi, iristakorra datza. Atera hortik bitxo, eta ez joan ezer. Kobi, kontuz! Eutsi jozu gogo! Lasai, Kobi. Bere alea jaitsiko zaitugu. Ez ukitu ezer! Kobi! Eta horrela hasi zuen Kobik bere bidaia zoragarria mugagabeko espazio misteriotsu eta harrigarrira. Ha, Saturno guztai olimpikoa du. Saturno, Olimpiada Espazialerako ari da entrenatzen. Izarrak, jostagarri eta pinpirinak, dantza zoruak eginez ari dira ospatzen bere bisita. Tauro logikoa denez, horroa ari da egiten. Tauro konstelazioa. Bi izar lasterka doaz. Behar bada beldur dira, ez daudelako oraindik gauean egon behar duten lekuan. Bapatean, bi izaki harrigarri agertzen dira, kotxe harrigarri batean. Oso harrigarri hitz egiten dute. Abi, rapida, pum, me, in, pe. Es que buseten alien. Neka pipone que papá. Talloan alien. Martistara alzara. Martistarra ni bai zara martistarrak zuek zarete? Gu martistarrak, baregarriak, zer zabiltza hemendik? Orbeetik nator, Bartzelonatik lurretik alegia, ezin genuen teleskopioaren estalkia automatikoki kendu, eta nik saiatu nahi nuen konpontzen ere lagunek eklipsea ikus dezaten. Eklipse bat bai polita. Lagunduko aldidaze estalkia kentzen. Begira, zerbait ikusten da orain. Zer da? Ez dakit, marrazki bizidunak dirudite. Haizue lagunak, guazen Kobiren bila. Beno, eskerrik asko. Minutu bat besterik ez da falta eklipserako. Eklipse batokira eraman genezake. Bai. Ederki. Ui. Guai da. Begira, hemen dugu lekun bat. Bizkot, bere alafiko da. Kotxe polita. Polita da, ez da? Foragarria, 3 Saturno eta 2 Plutarko barru beste bat izango da. Zure hizkuntzan, aparpila ordu eta pizte egundu. Hobe dut etxera joatea, estalkiak kendu dut eta. Eramango zaitugu, bidea libre lurrera! Hartu, katxas. Gutxi falta zaigu. Eskerrik asko guztiagatik. Ikusi arte. Hemen nago, kaixo. Kaixo, Zer izarete? munduko eskailerarik luzena eraikitzen ari gara, izarretaraino iritsiko da. Ta zertarako hori? Zertarako izango da ba, zure bila joateko lagunduko aldiguzu. Tori. Aurkitzen hau zuenean esaidazenik jakin dezadan. Ze gertatzen eskailerekin, katxas. Azkarri bili behar dugu bestela ez dugu Kobi aurkituko.